elkarbizitza edo bizikidetza hautsi egiten duen bestelako fenomenoa indarkeri matxista da, bai. Ematen du, eskidetza eta indarkeria matxista gauza bat dela, aparteko gauza bat, ez da? Como si fueran compartimentos estancos. Ez da horrela, ez? Ez dakit zuen nola ikusten duzuen. Nik ezin dut irudikatu, ikastetxe batean, elkarbizitza plana daukatela, alde batetik, eskidetza plana dutela bestaldetik, eta ez dagoela elkarren arteko harremana. Harremana egon behar du. Harremana egon behar du. Bai? Eta, badakizute, badaukagula, el decreto de derechos y deberes. Bai? Eta batzutan hori martxan jartzen da. Eta neurri zuzentzaile bat martxan jartzen da. Ba, neurri zuzentzaile bat martxan jartzen bada, gatazka bat egon delako, auskalo zergatik, berdin martxan jarri beharko zen, ba, ikasle bati marikoia deitzen badiote. Eta hori egongo zen indarkeria matxistaren barruan. Bai, ulertzen da planteamendua, hau baita ere da, indarkeria edo genero indarkeria edo indarkeria matxista, baita ere da apurtzen duena bizikidetza.